ordu batak eta 54 minutu, Lasok eta Albizuk pronostikoak hautsi dituzte Elordi eta Zabaletari 22 eta 11 irabazi ostean Gernikako Santanape pilotalekuan jokatu da, lehen beserieko norgehiagokan aipatu dugun bezala berez Lekeition jokatzekoa zen, Santo Tomas eguna itzaki, baina Lekeitioko frontoiak itogin batzuk edo omen zituen eta ondorioz Gernikara pasa behar izan dute norgehiagoka horrek gauzak aldatu ditu noski, batetik kantxa laburragoa, lur desberdina, baina hala ere pilotariak pilotaleku guztietara jokatzera, gisa guztietako pilotalekuetan jokatzera ohituta daude, eta horretan ez zegoen aitzakiarik, eta esan dugu ezustekoa eman dute Lasok eta Albizuk, Elordi eta Zabal eta baitziren favorito partida hasieran, gogora ezagune aurreko jardunaldian, hau binakako txabelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 5. jardunaldiko 3. partida izan da, eta gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Elordik eta Zabaletak irabazi egin zietela Maiabian Jaka eta Iztuetari, eta Lasok eta Albizuk Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan irabazi egin zieten Peio Etxeberria eta Rezustari, beraz bibikoteak dinamika positiboan iritsi dira eta gauzak ongi hasi dira Elordi eta Zabaletarentzat, batez ere Aitor Elordi partida hasiera horretan txispa handiarekin ikusi dugu, aurrean hartutako pilota guztiak astinduz eta aurrean ere fin ikusi dugu, eta Unai Laso defentsan normalean baino kamutsago, ez gauzka ohituta, Unai Lasok defentsan hainbeste pilota galtzera, baina gaur hasiera horretan kosta zaio, ondorioz 6 eta 3 aurreratu dira Elordi eta Zabaleta, baina hori izan da bikote urdinak norgehiagoka osoan zehar izan duen txakalaldi bakarra. Hortikan aurrera erakustaldia eman dute, bai Lasok eta baita Jon Ander Albizuk ere. Hortikan aurrera 9 eta 6 jarri dira aurretik, eta Unai Lasok egin duen erremate sorta ikusgarria izan da. Oraindik ere hemen jarriko nintzake eta behin eta berriro ikusi. Ikusgarria izan baita, harrapatua hala bukatzen aritu da, atera duten pilotarekin Jose Javier Zabaleta pilota ezin kendu zibili da, eta begira noretaz ari garen, Jose Javier Zabaletaz, honek baino pilota kentzeko gaitasun gehiago gutxik izango dute, baina hala ere, zeinen egoki aritu den Unai Laso hor harrapatua hala bukatuz, gisa guztietako tantoak egin dizkio Elordiri, eta Elordi erabat jokoz kanpo utzi dute. Eta zer esan, Jon Ander Albizuz, beste partida bikain bat jokatu du, eta orain arte batez ere azken urte hauetan eta zenbaitetan partida batzuetan konfiantzari gabe ikusi izan dugu pilota asko galduz eta abar, baina nik uste halako izar handi bat aurrean edukita kasu honetan Unai Lasoren kasua den bezala, gauzak asko aldatzen direla. Jon Ander bera ere konfiantza handiago zari da, badakielako aurrelariak beteko duela, pilota apur bat ezker horman sartzen badu eta gero Unairi abaguneak etorriko zaizkiola, eta gaurkoan esan bezala, bikote urdinak egin duen bigarren zatia, 6 eta 3 horretatik aurrera, erakustaldi hutsa izan da. 12 eta 6 iritsi dira bigarren etenaldira, 9 eta hutseko partziala eginaz, benetan ikeragarria, eta erabat desaktibatu dituzte esan bezala, Elordi abaguneri gabe ikusi dugu, Albizu eta Zabaleta atzean oroarren nahiko berdinduta, baina behar bada Jon Ander pilotak da eraginkorragoak joz eta gehiago kenduz noski, Lasok abagune asko izan baititu, eta bigarren zatian ere, gauzak ez dira bat ere aldatu, 18 eta 8 aurreratu dira berriro ere, Lasok erakustaldia ematen jarraitu du, batez ere ezker gantxoarekin egin du, min gehien gero pilota eta oso ongi mugitu du, baina ezker gantxoarekin gaur egin duen erremate sorta ikusgarria, ikeragarria izan da, eta, azkenerako 22 eta 11, baina horixe, sekulako itxura dauka bikote honek, esaten ari gara, behin eta berriz ez, eta esaten, eta esan da, azken urte luze hauetan, Jon Ander Albizuri pilotak txapel bat zor diola, nik esango nuke pilotak inori ez diola ezer zor, baina noski, merezi du inolako zalantzari gabe, 35 urte ditu jada,
bere ibilbidearen amaieran izango da, badira 15 uste dut profesionaletan debuta egin zuenetik, pentsa, 15 urte gaur egun gainera zeinen zaila dan profesional mailan egotea, gizon langilea, zuzena, eta benetan Jon Ander Albizu aurten Lasorekin batera erakusten ari den maila, ikusgarria da, momentuz, behintzat, eta Elordi eta Zabaleta, nahiko gora beratsu dabiltza azken partida hauetan, hauek ere ongi ari dira, fin, eta datorren astean zer gertatzen den honen bestez. Laso eta Albizu lider jarri dira, 4 punturekin, bakar-bakarrik geratuko dira lider jardunaldi honen amaieran, 4 punturekin, eta Elordik eta Zabaletak berriz 3 punturekin jarraituko dute. Gogoratu beraz, Lasok eta Albizuk 22, Elordik eta Zabaletak 11, Gernikan